Itxaro, zuzenean egingo izu galdera. Bai. Zaharra zara? Bai, claro. Bai. Hori ez tozu itxarotik izan. A ber, ez da ni zaharra sentitzen azelako, bai, estandarratan zer, 67 urteko pertsone zer da. Zaharra. Zahartzaroa zuk nola definituko zenuke? Ze hitz lotzen ditugu zahartzaroarekin? Badaude olako definizio zehatz batzuk edo hitz batzuk lotzen ditugunak? Dinosauroak, Dinosaurioak? Besteren bat? paketiek, Paketeak? Bai. Estorbua? estorbu ez dakit no konsideratuko gaitxun, baina purtsu beten munduari begiratzen dutzonak ezin gaitu estorbu konsiderau. Zuk hori oso argi daukat. Oso argi. Orduan, Oso argi. dinosaurioak eta olakoak entzuten dituzunean, ordezkatuta sentitzen zara? Ez. Ez. Inondik nola bez. Eta pentsau ez. Pentsau bez. Lanbideen, behar bada hori bai gertatzei jaku ja erretira aurretik. Behar bada lanbide batzutan ez. Baina nik neure lanbideen bai sentidune ban hori. Zatilez, bueno, ja. Nola hasi zinen bilobak zaintzen? Ez dakit, seme alabei mugarik edo jarri zenien, esan zenien, niri eguneroko lanik ez eman, baina nirekin kontatu. Ez. Edo ez, modu naturalago batean izan zen. Hori modu naturalien zubertatu da. Eurek banatu da beholan gauzie. Batzar bat egin gendun esate baterako, Mari Joku nahiek zeleketanik, eurekin. Alabakin eta bere bikotekidearekin bildu zineten, zaintza nola egingo zinuten adosteko. Holan ikusi dugu, zer deritzozu eta orduan esan genuen, bueno, baldala, egune banakeran, baldala, astelena eta egoestena igual bai, baina eitzi da zue martitzen eta eguena gimnasiz edo beste hone kontu edukadaz, eta orduan bestikin berba eginda, guretzat hobi diegun horrek, batzarra egin genuen, zer deritzozu? Batzarra egin genuen. Krokiz bat ondo antolatu. Krokiza ondo antolatu. Ordutegiak, eta horrian mone euskuen, ja egindako berbak islatzen ebazana, eta handaukagu neberan ipinita. Planina. Eta horrela den argiago? Eta horrela. Eta gero, nire egun libreetan, enkajatzen du beste guztia. Zer remedio. Enkajatzen duzu, gimnasia, edo tramiteak, edo analitikak, edo, elkarte bateko arduradun bebanaz. Eta beraien zaintzagatik, esango zenuke aparkatu dituzula zure gustoko diren gauza asko? Ez dakite hori zaintza daiki bakarritan, baina bai. Pena emate dizu, pixkat marrazketa alde batera utzi izanak? Bai. Bai. Bueno, baina hartuko do barriro. Ja, hombre, lehen esan duguna ez da. Bilobek laguntza gutxiago beharko dute? Helduko da egunean. Zer ematen dizu zuri, zer esango zenuke ematen dizula, itxaro, biloben zaintzak? Zer esango zu, poza, bizi poza. Bai, bizi poza. Itzela. Bitxu. Emozionatzen zara, bilobei buruz hitz egiterakoan. Bai, ematen diote beste zentzu bat bizitzari. Postasun malkoak dira horiek. Baina, a ber, nik ez dire behar, esan dut, a ber, hau esaten dut zeme bai muleri, neure zeme alabei, ez tozu umerik ekarri behar. Bizitzari zentzua emateko, ez da beharrezkoa. Bizitzari zentzua emateko, ez da. Gainera, dauen munduen, benetan, mundu edeko moduen, igual horregatik emozionatu da ez. Ez dakizen mundu geratuko izakeen. Nik ez dut ustu miek edo osoago, edo beteago, edo hobeago egiten da benik bizitza bat. Helburu ez da nire postasune. Helburu ez da mundue bi egitie. Helburu beran maitasune da unideko guz, maite duguz, punto. Jabon, ezi, eta tiretut izla munduka aurrera alik eto bie.